nik uste hor badagoela hezkuntza mailan arazo bat edo, ez? Pentsa, hitzarekin edo irudiarekin dugun erlazioa, umetatik, ez? Irudiekin ikastola eskoletan edo irudiekin ikasten dugu, ez? Sagarra, eta gero azpian hitza dauka. Eta hitz hori irudi horrekin lotzen dugu, eta kolore horrekin, eta eta nahi gabe asoziazio mordo bat ite ditugu. Eta entzuminari dagokion ikasten duen gauza bakarra da, adi egon edo zaude isilik. Hori da, oinarrian ikasten duguna da hori. Eta gero, ez harritu, ez dakit, eta gaur goizean errate baterako, Bilboko Arteetako Museoan nengon, eta sartu da ume kuadrilla bat, eta umeak 5 urtekoak, eta denak, egiten duten horrela. Zer da egiten horrela? 5 urtekin. Oandik ez dakitelaren zehazkin nora doazten museo batera joaterakoan, baina ja automatikoki onartzen dute arau bat. Eta arau horrek zer ikusi handia du arkitekturarekin eta enbat gozeken, baina baita ere hezkuntzarekin. Nola baita erakusten ikasten dugu, zenbait lekutan, edo ezin dugula hitz egin, edo hitz egin behar dugula baxu, edo norbaitek erran aldigula mesedez iso. Eta orduan, hor bada galera bat, potentzialki interesgarria eta aberasgarria izan dileken zehoze, bihurtzen da kastigo bat, eta ja beldur bat. Eta nik uste dut zehozer, hau grosso moderraten dut, baina uste dut hor badagola zehozer. Oso interesgarria eta oso gutxitan ukitu izan dena.